Erretxiketan berdintasunen kontuarekin eta gu sartu gineneko ja anotan ere ibilbide bat egina zuten, baina kontua da ateratzen diren diru laguntza askotan eskatzen da ba, plan bat egine egotea, teknikari berariazko bat edo teknikari berdintasun teknikari bat eukitza eta ezinezkoa da gure neurritako udaletan ezin dira maila teknikari mota guztiak eduki, zageratuko gineke aurrekonturi gabe. Berdinbidean programa da herri txikiei zuzentzen zaien zerbitzu bat. Programa honetan udal txikia izatea konsideratzen da 10.000 biztanle baino gutxiago izatea. Jarri zen martxan 2010. Urtean eta momentu hartan jarri zen martxan aholkularitza zerbitzu bezala. Hau da, nahi gendun udal txikiei eskaini aholkularitza eta dinamizazio zerbitzu bat, non beren kezkak, beren eskaerak erantzuteko modua topaz dezaketen. Handik urte eterdira, ekin genion beste fase bat, eta bai, pentsatu gendun beharrezkoa zala benetako prozesok martxan jartzea, ba, egiten genuen hori sostengarria izateko udaletan. Bueno, berdinbidean programak momentu honetan bi lanildo garatzen ditu. Gazteekin indarkeria prebenitzeko lanildoa eta emakumeen jabetzea eta parte hartzea sustatzeko lanildoa. Emakume askok parte hartu dabe, un emakume inguru parte hartu dabe ikastaro hauetan. Eta bueno, pixkat lanildo honen planteamendua abiatzen da jabetze eskolen eredutik. Emakumei zuzendutako ekimen ezberdinak bideratzen die. Hitzaldiak, eztabaida taldeak, zineforumak, ikastaroak, tailerrak, ba pixkat beraien jabetze prozesu horiek sustatze aldera eta jabetze horretatik ba herrian, ez, eta herrietako politiketan izan dezaketen parte hartzea bermatze aldera, ez. Gazteekin indarkeria prebenitzeko lanildoan eta tratu onak sustatzeko lanildo honetan parte hartu dabe ba 100 gazte inguru baita ere, mutiletan eskak. Beraiekin, bueno, sortu die taldeak herrietan, ez, bertako herrietako teknikari eta politikarien laguntzarekin pixkat, ez, identifikatzeko ze gaztei zuzendu, ze guneetara zuzendu, zenbaitetan lan egin dugu gaztetxeetan, beste bai zenbaitetan gaztelekuetan, bueno, adinaren arabera baita ere prozesuak planteatu dire modu batera edo bestera. Baina gazte horiekin landu dana da, bueno, indarkeriaren kontzeptu horrek eskaintzen daben edo, ez, bere errealitate osoa erakustea eta gazte horiekin identifikatzea baita ere beraiek ze indarkeria egoera bizitzen dituzten, ez? Gaztiak herri txikietan ez dituzte erreferentzia positiboak norengana zuzendu edo ez, ba ez dakate aholkularitza zerbitzurik, ez dago berdintasun teknikaririk. Orduan askotan da noa jun, ez? Egoera hau ematen da gazteletxean, egoera hau ematen da gure kuadrian, egoera hau ematen da festan, ez dakigu noa jun. Guk, ba, burutu ditugun hainbeste saio desberdin hauetan edo denbora tarte hontan gaztiekin landu dugu erreferentzialtasun bat. Orduan, ba ez dakit WhatsApp bidezko gure harremana askotan oso sendoa da herri batzuetan. Osea, hoi ere lortu degula, ez? Azkenean bi bideratzaile etorri gea saioetara, bideratzaile hoe berdinak izaten saiatu gea. Orduan horre hondia prozesuak eman ditu baliabide batzuk oso ba kontuan hartzekoak. Bai, aberatsak.